Bueno, azalduko dugu nola aukeratu rodamenduak. Gure kasuan hartu dugu SKF rodamentu etxea, FAG edo INA etxe berdina denean antzeko zerbait eukiko dute. Orrialde honetan sartuta hautatzen dugu hemen hizkuntzarako, eta hemen dauzkagu orrialde honetan katalogoak eta abar. Gure kasuan sartuko gara hemen deskargazkaz, eta jungo gara rodamientos, unidades da soportes. Hemen jarriko enduke guk nomenklatura edo definizioa gure rodamentoa zein dan, bai, 06, RZ, ez dakit zer, bai, bilatu ingo liuke eta posible izango duke deskargatu gure solidoa, eta horretan. Gero ingo dugu. Rodamentuta sartzen gara, gure kasan rigido bolas, hemen da rodamentu mota pila bat, segun eta ze aplikatzeko diren. Gure kasuan arruntena sartzen gara hemen, rigido bolas, eta hemen daukagu aplikazio bat, non eta dimensioen arabera, hau izango dimensio tarte batean, gure kasuan esaktua daukau, diametro agujero, bai, gure kasuan 30ko izango da, zabalera esan dugu 13koa dela, eta kanpo diametroa esaktua 55koa dela. Bai, retur ematen diogu, eta hemen azaltzen zaizkio dauzkagunak. Bale, ikusten zuen RS izango litzake olioa tapa alde batetikan, eta gero RZ dira babesa daukatenak, zikikeria ez sartzeko barrua. Gure kasuan, hemengo rodamentu hau, 8.000 revoluzioetako masimoa ematen diogu, eta hemen azaltzen zaizkio zabalera, kanpo diametroa, barro diametroa, erradioak tapa ikusten duzu hemen, bai, ampliatu ingo dut, honela, bai, ampliatu ingo dugu ikusteko, bai, ikusten zu hemen daukagu tapa, dimensioak hemen dazkagu, zuloa, kanpoa, barrua, debata, gure kasuan ez du importa honek, bueno, kaskilo berezin batein barbaldin mago jota sartutzeko, bale, baina, bueno, dimensioak gure kaskilo rodamentoan komposiziokoak, eta gero oso importantea lehen esan duan bezala, ze alojamentutan, ze topekin jarri behar ditugun, hemen dauzkazue baita ere. Eta gero, bueno, beste datu batzuk, vale, hemen jarriko dut, vale, perfecto. Bueno, hau izango litzake gure rodamentoa, 60, 06, bider bost, 30ko zuloa, RS eta bat, bai? Olioa ez aldetzeko, hemendikan kanpora. Oliotan ibiliko litzake hau dena, eta ez aldetzeko. Gero, daukau, kalkula leheno genden lekura itzultzeko, modelo 3D hemen ikusi alizateko nolako den rodamentoa, eta jute baldin gara, hau esportatu genezake, PDF-era, imprimitu egin genezake, edo modelo KCA jute baldin gara, posible du selekzionatu hemen ze formatotan, nahi dugun guk hori deskargatu. Ba, katian deskargatu nahi dugula? Ba, katian daukagu hemen txe. Bai, V-lauba edo V-bostean deskargatu utzeko aukera aukiko duke. Nekasuan saiatuko nahi hemen, o inventorrentzako, berdin zait, ze formato den. Prengene, ba, solizentzako. Ba, aukeratzen zete lauantzako, deskargar, eta automatikoki deskargatu iten dit. Eta solidoa hori daukat, arbol guztiarekin edozein lekutan sartu alizateko. Garbi da? Hemen dakago. Punto zipean, itxi, horrea jungo gainake solizekin iriki eta rodamentua dakao bolak eta elementu guztiekin. Bueno, ba hau izango litzake azalpena pixka bat, gure rodamentok hautatzeko garaian. Eta esan da bezala, dazkaze, rodamentu mota guztiek hemen ezkerraldean, hilera batekoa, bikoak, nahi dan guztia eta gehiago.